guztiak erre, erre! Arkunak eta garisak eta gauzaun guztiak gorde, gorde! Biba San Juan! San Juan Bizperie bizetezan oso importantia. Oso importantia. Eta oin ekarten daue egunez da txopu eta ez da, baina hanzan meritxua, basarrik baten hartzia txopua eurak entero barik. Da kalera ekarri, basarri txarrak akein barik. Baina oin egunez da ekarten daue, baina orduan gabien, aurrete bakixien nun nora joan bizien da. Baina bakixien danak, eurenea espazan aldamenekuen basarriko izango dela, baina txopua hartuko dauela. Ifinitzen da, txopua plaza dute erdixen. Zintzuk bat ezin hau? Kintxuak. Kintxuak. Ez da izen badaen poran egotezan, ifinitza. Aza bat, punta-puntan. Eta aurten ifintzen magoen altu, ba, urrengoreko urteko kintxuak altua. Eta hola. Da ifintzen hasia, unik ikurrin eta ifintzen dago, baina hasia. Orduan zan, zui ondina zen egitzen zuen, baina hori zan txarrena, kale xartarrak etorri errekatik barren eta igual guri zu ematen zioten garaia baino lehen. Gero, bai ba, eta jo, guartet jena onbiertzan. Ista muitxure, zuen ondotzea, egur bilateatik eta. Ista muitxure, eta gero, haber zui ondi nazen egitzen zuen. Eta dios te salve, ongi etorri, gabon jainkuak didela. Legiarekin kumpli dezagun, aita San Juanen bezpera. Angoien goien langetan, eperra dago kantetan, kale xarreko nagusi jauna kaka egin du galtzetan. Kale xarreko egin, haigu bat ikan, eta hola hitz egin. San Juan, San Juan, arrotzabi kolkuan, beste bi altzuan, zorginek eta lapurrek erre, erre, biba San Juan. Hori zuen, amak eta erakutsi eskuen, da beren ganetik salto egin, San Juanen bezperan, hoxe kantu hori egiten zuen. Ez bani mazi zuen eta ikidikitzen, no? Ez bani mazi zuen kaso egiten, esate ginen zen, eman bihar bezu, eman intzazu, eta bestela esan txazu, ate ondora, otzak iltzera, amak ez gaitu bi aldo. Ni hori zan, atezate jute zinatea? Atezatez, bai. Zien bat ez zuten, ba? Apropina, eta oiazuak, eta txoixua eta... Bai, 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 etxetan. San Juan bezperan ere bai, eh? San Juan bezperan, ateatzen ginean gaudian. Da gero urtite gendu ni aurrezko etxe zan. Gizonezkoek aurrezko etxe ben, da neskak eta tezituen, da zaleixen, da juzgarri. Da kanta hori izan, eta bordu nintzete zan, lehenengo San Juanen, ba, hori zerak mundraiku izan, ba, San Juanen inu kantetak zan, da gero, kantu bat eguen, erre, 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 zubak eta ez, garixet hartue gorde, zubak eta zapue gerre. Igaz ere zain juan, zain juan zan eta, aurten ere zain juan bautista, Jesu Kristoren lehen guzua zan, zain juan bautista. Hau da egia, dana guztia, kontsolatu txeko Euskal Herria. Hau da egia, dana guztia, kontsolatu txeko herri Euskal Herria. San Juan de la Pospoletaña, arratxa, zapatu arratxa aldian, amalaba trompeta joten, motroio baten ganian. Urra, urra, urra San Juanetan, tantxan egingo due perganetan.